Herri hontan sasoa izetan da, jentia gehiena pelotan hiltzen. Forun de hiltzen ikuske, baina jeneala odun pelotan izete zan. Ba pelotan, birozen lehuten. Baite, Eliseo paeta bat bazen guritxe aurrin da, hane baite, erozen lehuten izetan, pelotan. Pelotan da, neska asko jarrutze zain. Bai, gu pelotan ebiltze ginen, bai. Pelotan beti. Pelotan ebiltze. Hoxe, mutile baino gizu ginen, neska. Frontazko zuen asko dizien, kontze beha izun non, goi golosa, geho frontoi jamin bebiltan da ogurea, frontoi negu izan, eskolatan eba zion frontoiek, ontsi duzera zion. Kontze ubi urtzen, txanda gertu zin da. Libre baldin mazeun eta zeua eba zinen pelotan mutiliko eskorra eta, egun dizio utortze zanen, fuera da bialtze ginen zen. Kontze ubi harrapatzi zailetan, libre. Porque gente lanetik ertetzen zuen, de beti desabizua. Hemen dana desabizua zen. Fabrikan da igualen amabiten hartzen da, ordu bizetan sartzen zen da, ba, bitartian, partiduk eta txatzen. Kontze ubie buzti egizan, elizan mezi bat zen. Mezantzio bat zen, pelotan ezekiatik, buzti. Naite, eh? Inun ez da izan nahi. Ikustin hori, ze proie jugarra la pelota, bajo la multa, 5 pesetas. Baina, alata uste, hibitze hilen, behitun da, txinorrein horretaz, ale hantxe. Hemen, fabrike bat bazan, haritxe eta itxezit duenak, eta ni ez da nola bat inguratzen genuen, hango, ari zaztarra ego zehose, da ari gehu egin inuzen pelotak, ikizi inuzen egin, kanika barrun ipini, pelotiei, otzo bi eta zehien, txarrena izatezan, ba, lana horrekin, bustitzen mazan, pelota moteldu izan, da orduen etxeak harri, de labin sartu, teatza sekau, berriz pelota, zeha itxego, da hola biltze ginen. Ba, pelota egiteliek orduen bazin, gure osaba bate bazan hemen, asko egiten, pelota egitezit duena, txikito tarrake, haizik egitezit duen. Baru gomie, bintzioen zozen gomie, da, jo, ari jo eta izan materizin ozen, da, narrugin jozitza. Geo hamen pixketin ibiltze ziren, ba, biuntzeko, fronto kontzeko behortan oso ona zen, peloti biuntzeko, arrezia aproposan zegoen, oso zua bideta ona, da han izetezan pelota geho, prepatzia, ba, geho ibiltze ziren profesionala geho pelota ziren. Orduan pelota zuri ziren, bestu mertzitzen orduan pelotia, bestu, orduan zekera fronto egitea dena zuri ziren eta zeak. Eta bestu merrizetzen zen da, usau, usau mer, hop, paletan da, taleta, taleta, taleta. Gu ginen zazoina asko ziren, bai huel, ongu ginen, sortzi hamar bat deo, deu ginen zazoin. Baina gure osaban da zazoin, esate zeben, ba, hoi huel ongu zila. Herri batin izeteko, bentsaizu zemat pelotei da. Hortuko frontoia eharra izetetzen gaurkun aldin. Gentie bete eta kampuen sartu zini eta egote zan da. Gehu erretireu degio, da beti pelotik junda, piske-piske pare, bajau, eta orduan ikuste zen nunien frontoiek, hain jente gutxiginde, pelota iguna jokatzen aizila, orduan apreziatzen nun, gure zazoien ze zuerte izan genuen, hainbizte jente jutia.